Asteburu aldu da, Etxarri Aranatzek aurreneko elkartasun azoka hartuko du larunbat arratsaldean eta hurrengo egunean, igande goizean, elkartasun azoka izanen da Altsasun. Eta hortaz hizketatzeko aldamenean ditugu Josu Rubio Sakana Harrera Aranako kidea, eguerdion. Eguerdion. Eta Bego Zestau Bareibar, bera da Sakanako mankomunitateko anitzartean zerbitzuko gizarte hezitzailea. Eguerdion. Kaixo, eguerdion. Bueno, Altsasun dauneko badituzue antolatuta elkartasun azoka batzuk, ezta? Bai, ja momentuz dakagu biltegia nahiko beteta eta, oraindik zerbait gehiago jasoko ditugu. Arropak eta hostailuak esan digute badudela ekartzeko gehiago, osea, dena prest. Zenbat denbora daramazue biltegia betetzen? Utxola era bilabete. Bai. Eta Sakana Harrera Aranakoak izan zarete edo laguntza izan duzu edo? Bai, izan dugu laguntza, institutoko eta mutiko eta neska batzuk etorri dira, eta han institutuan ere jaso dituzte arropak eta sailkatu eta laguntza izan dugu, bai. Eta gero azokan bertan ikasle horiek ere egonen dira ez? Bai, ikasle horiek eta beste eskolak hau dira institutokoak, egongo dira beste eskola corazonistak, eskolak eta batzuk egongo dira. Josu, eta igandean pasatzen dena azokatik, biltegi horretan zer duzu erakusteko azokan? Bale. Biltegi horretatik? Biltegi horretatik azokara zer eramango duzu? Eramango du, gogo asko eta lan gogo asko eramango ditugu. Eta azoka beti da gauzak erosteko eta trukatzeko eta horrela, eta zer egongo da? Badaude, aurten nahiko gauza onak daude, kalitate aldetik onak. Arropa nahiko berria, gero hostailuak, jokuak eta, aurten iaz baina gehiago ikusten dela. Eta arropa hostailuak eta horrelakoak saldu bai, baina ez dakit gehiago egoten den elkartasun azoketan, ez dakit zerbait gehiago prestatu duzue, manaldiren bat edo tailerren bat edo zerbait? Egun hortarako? Bai. Egun hortarako prestatu dugu, gero bazkaria ez, eta badaude barruan txapa, tailerrak, hori igual bego bezplikatuko dugu. Txapa tailerrak eta zer gehiago? Bai, jolas kooperatibak, eta gero, salmenta postue, etorriko dire laguntza ekartzekoak, bide, zure egiten duen eta bat, txuko izango duen, eta jakide bat, dira. Zenbat garren elkartasun azoka da Altsasu? Laugarren antzen. Eta antolatzen zein zabiltzate? Antolatzen Sakana Harrera Arana elkartean oski, Altsasuko institutua eta anitzartean izatutzu. Udalaren laguntzarekin. Esan dugu, igandean izango dela, goizean, ze ordutan eta non? Bai, Iortia plazan, biziko moiketan hasi eta ordu batatzen dut asko. Baina elkartasun hitza ez dugu azaldu zeri zuzenduta dagoen elkartasun hitz hori eta argituko bat zen dugu, eskertuta. Bai, elkartasuna izanen da maila desberdinetan eta jende anitzarentzat. Elkartasuna izanen da jasotakoa salduko delako oso modu honen eta modu hortan ekonomia delikatuk edo zailak edo egoera zailetan dagoen jendeari aukera emanen zaio egoera honen dauden gauzek erostea, duintasunez jasotzea egoera honen dauden gauzek, hori alde batetik. Hortik jasoko dena bideratuko zaio Iruñerriko elkarri laguntza elkarteari, horrek egiten dolan, familia, 300 bat familiekin, batzuk kale egoeran daudenak, beste batzuk ez, baina egoera zargarritan daudenak, eta gero, horrekin bilatzen duguna da baita ere gure konsumoaren inguruko hausnarketa bultzatzea, ez? Hausnarketara gonbidatzea, eta baita ere, horretan, korazan egon garenak, nahi bueltan
dakit bego, ildo bereko beste jarduerarik aurre ikusten dituzuen urrengo hilabetetarako edo Altsasu aldean. Bueno, Altsasu heldu da oso emankorra aurten, hor gabiltza prestaketetan, ongi etorri migratu eta errefuxiatuak ziklo bat antolatzen ari da, maiatze ekaina bitarteko hilabete egiten, Altsasu eta Olazti hartuko dituna. Hor izanen da beste elkartasun azoko bat, baina errefuxiatuei bereziki bideratuen, marko hori daukagulako ez, errefuxiatuen hone ekainen 20 delako, eta gero uda ondoren ere izanen die beste elkartasun azoko batzuk sakan. Bueno, hoien berri jasoko dugu, bere garaian, eskerrik asko azalpenak emateagatik bego. Eskerrik asko zure Eta eskerrik asko azalpenak emateagatik. Ai, zuri.